Esan dugu, jada, iragaitea plano batetik bestera, naiz eskena batetik bestera igarotzea dela. Iragaite sortzaileak, bestalde, eskenatokian dauden apaingarriez, naiz elementu dramatiko ez baliatuz, egiten diren igarotzeak dira. Ikus ditzagun adibide batzuk. Honelako gauzak erabil daitezke bi eskena arteko iragaiteak burutzeko. Egutegi bateko orrialdeak, sute bateko garrak, egunkariak, hodeiak. Segidan aurkeztuko dizuegun egoerak ere, denboraren igarotzea erakusteko balio dezake. Argiztaketaren aldaketa batek eguneko beste mementu batera eraman gaitzake edota beste eskenatoki batera, naiz eta egoera dramatiko berean jarraitu. Galdera bati emandako erantzuna aitzaki aproposa izan daiteke eskena arteko iragaitea burutzeko. Zergatik matxuratu da? Arrazoi bakarra ikusten dut nik, gaizki erabili izana. Gure aparailuek berme osa baitute. Eta ikusi dugun bezala, erantzuna beste norbaitek eman dezake, beste toki batean, edota beste egun batean. Pertsonaia baten mugimendua, eskena batetik beste dekoratu batean edota beste egun batean garatzen den beste eskena batera igarotzeko erabil dezakegu, narrazioaren egitura hausteko inolako beldurri gabe. Gainera, ikusleari ustekabeko txiki bat eman dizaiokegu. Bi eskenen arteko iragaitea, gertakari bat antzeko ezaugarriak dituen beste gertakari batez ordezkatuz buru daiteke. Ui, ze politia, utziko jazo pixka bat?
bi eskenen arteko iragaitea, objektu bat antzeko ezaugarriak dituen beste objektu batez ordezkatuz buru daiteke. Kamera itzalguneetara eramaten badugu, itzalguneetatik abiatzen den beste eskena batera iragaitea erraztuko dugu. Eskena baten bukaera eta bestearen hasiera antzekoak direnean, kamera mugitu gabe egin dezakegu eskenen arteko iragaitea. Fokatze desegoki batez ere balia gaitezke eskenen arteko iragaitea burutzeko. Gainera, fokatze desegokiari fundido kateatu bat eransten badiogu, iragaitea are gozoagoa izango da. Iragaiteak egiteko, objektu bera baino zentzu ezberdinez erakusten diguten bi plano erabil ditzakegu. Ikus ditzagun bi adibide. Ikusi ditugun eskenetan, ikusmenezko erlazio gezurtia gauzatzen duten plano bana erabili dira. Lehenengoan, eguzkiaren planoaz baliatu dira bi toki lotzeko, eta bigarrenean txartelarenaz. Bi eskenatan objektu bera agertzen denean, berataz balia gaitezke, iragaite bat burutzeko. Batzuetan, eskena baten azken planoak, pertsonaiak kuadrotik alde egin duenean, dekoratua erakusten digu. Horra hor, ekintzari gabeko irudi bat. Irudi hauek ere erabil daitezke iragaiteak burutzeko. Ikus ditzagun bi adibide. Ekintzarik gabeko irudia plano hasieran badago ere, aurreko adibidean bezala erabil dezakegu.
Batzuetan, dekoratuaren itxura edota pertsonaien kokagunea bortizki aldatzen direlako, oso gogorra egiten zaigu eskena batetik beste batera igarotzea. Ikusleari bapateko kolpe hau ekiditeko eta iragaitea gozatzeko, plano independiente bat erabildezakegu, narrazioaren erritmoa eta intentsitatea hausteko inolako beldurri gabe. Ikus dezagun. Bi eskena artean, pantaila beltz bat denbora luzez jartzen badugu, ikuslearen arreta irabaziko dugula ez egin dudarik. Pantaila hainbeste denboraz beltz ikusteak harritu egiten baikaitu. Eskena baten barruan, pantaila beltza eskenari misterioa erantzteko erabiltzen da. Ikus dezagun azalpenik beharrez duen adibide bat. Irudi bat jelatzen denean denbora gelditu egiten da. Edo hala iruditzen zaigu bederen. Irudi jelatua denbora tarte handi bat igaro dela adierazteko erabil daiteke. Horrela, eskena berri bati hasiera eman aurretik, aurreko eskenaren bukaeran irudia jelatu egiten dugu eta irudi jelatutik beltzera egiten dugu. Filmearen bukaeran ere erabili ohi da. Filmaren azken irudia jelatzen da eta haren gainean erakusten dira parte hartu dutenen izenak.